Bueno, ba, joan zaitezte poliki-poliki tokia hartzen, mesedez. Gero izango dugu gehiago hitz egiteko tartea. Baina denbora badakizue, arribitsi bada. Eta harinarin joan nahi badegu, ba, hobe zertzen joatea. Hala. Bueno, zer moduz zaudete, kafeak bere efektua egin du, hola, deskantxoak atxedenak eta egin du bere lana. Bueno, ba, aurrera jarraituko dugu, argazkiak egin bitartean, urrengo maiko protagonisten argazkiak egin bitartean, ohartxo bi, badakizue poltsetan baduzuela txartela, ekarpenik egin nahi baduzue bertan idazteko eta aretoko laguntzaileei emateko edo bestela sarreran dagoen kutxan sartzeko, beraz, bueno, ba, suertatzen zaizuen guzti hori idatzi eta txartel horretan islatu. Eta bestela ere, joan barba duzue arratsaldean, adierazpena sinatzeko aukera duzue, sartu zaretenean eman dizuete, ez baldin baduzue sarreran dagoen pertsonari eskatu, berak emango dizue, eta ados baldin bazabete, ba, sinatzeko aukera duzue sarreran bertan. Gero arratsaldean egingo da sinadura kolektiboa. Eta, bueno, ba, esan da, urrengo mailari ekingo diogu, kapital politiko eta ekonomikoaren lan mailetan bildutako emaitzak aurkeztuko dira jarraian, horretarako Ana Urkizak gidatuko du mail hau, bera talde eragileko kidea ere bada, eta berarekin batera mailan oraingoan Joseba Barandiaran, Paul Bilbao, Garbine Mendizabal eta Iban Larrandaburu. Ana, nahi duzunean. Ederto ba, mila esker eta egun on berriro guztioi. Uste dut lehenengo mailaren ekarpen propositiboak ezagututa eta ba, bueno, nik uste dut gure mailari bidali dizkiguten zeharkako eskari hoiei erantzuten saiatu beharko genukela, jakinda ba, bueno, bai giza kapitala, bai kultura kapitala eta kapital sozialaren tresnatzat edo hartu dezakegulako gure burua, ezta? Orduan, bueno, kapital ekonomikoaren eta kapital politikoaren aktibo nagusiak zeintzuk diren edota zeintzuk izatea gustatuko litzaiguken amestu dugu eta hoien laburpentxo bat egiten saiatuko naiz. Hortarako, amestu ditugun mapa horren barruan hainbat eta hainbat dira sartutako elementuak, baina nik, ba, bueno, denon barkamenarekin ba, bi aipatuko ditut garrantzitsuenetzat edo jota. Eta gainera jakinda ba, maian ditugun islariek hoietan egingo dutela azpimarra. Kapital ekonomikoaren gainean esan ba, ekonomia oro bat eskaria eta eskaintzaren arteko harremana edo oreka dela, ez da? Hau da, bi elementuk mugiarazten dute. Alde batetik kontsumitzaileek edo merkatuak eta bestetik ekoizleek esan bezala. Ideia hau abia puntutzat hartuta eta Euskararen unibertsora ekarrita, kapital ekonomikoaren mapatik bi ideia edo aspektu azpimarratuko nituzke. Alde batetik merkatua edo eskaria eta bestetik lan mundua edo eskaintza edo hain zuzen ere merkatua elikatu behar duen elementu hori. Kapital ekonomikoaren oinarriak euskararen eskaria eta euskararen eskaintza direla kontutan hartuko bagenitu edo onartuko bagenu, hortarako beharko genituzkeen guneak zeintzuk diren asmatzen errazagoa zaigu. Beraz, gatozen ikustera merkatuari dagokionean zer den amestu deguna edo zer den lortzea nahiko genukena. Alde batetik, imaginatu dugu euskaraz kontsumitzeko gaitasuna eta nahia izango duen masa kritikoa izatea nahiko genukela. Hau da, euskararen ezagutza nahikoa izango duen biztanleria eta produktu erakargarria eta praktikoa egiten zaiolako kontsumituko duen ura. Hau da, kontsumitzaile euskaldunak. Bestetik, amestu deguna izan da, euskara balore bereizgarria izatea. Besteengandik bereizten gaituen tresna edo faktore desberdintzailea. Beste produktuen artean, euskarak bere lekua izatea merkatu hori, eskaintza emango duen merkatu horretan. Eta azkenik, azken puntua egiteko merkatuari dagokionean,
eskaria eta eskaintza sustatuko eta babestuko dituen hizkuntza industria eta finantza sarea izatea. Honetan, ekonomialariek ere egingo dugute beren azpimarra. Gatozen lan mundura, hain zuzen ere, eskaintzari dagokionean amestu nahiko genukeena. Amestu dugu, lan mundu horretan, eredugarri diren enpresek euskararen aldeko apustua egingo dutela 2040ra bitartean. Eta zergatik egingo dute apustu hori, ba, errentagarria zaielako euskara. Gehiago saltzen dutelako, edota euskararen markak merkatuan bereizgarri egiten gaituelako. Denbora, bidea daukagu horretarako, baina hori da amestu deguna. Eta bestetik, amestu dugu legez finkatuta dagoela lan munduan sartzeko hizkuntza profilen eskakizunarekin bete egin behar dela. Ez da nahikoa esatea, baizik eta bete egin behar dela. Eta gainera, enpresetan, lantegietan sartzen diren gaztetaz hitz egiten dugu, baina beste guztiotaz ere, ba, ingurune euskaldun bat bermatuko diegula edo bermatuko zaiela. Hau, kapital ekonomikoari dagokionean. Gatozen beraz, kapital politikora. Kapital politikoa, politika oro bat, akordioetara heltzeko gaitasuna edo tresna dela kontuan hartuta, kapital politikoaren barruan nabarmenduko nituzkeen bi aspektu nagusi hauek izango lirateke. Alde batetik, akordio politikoa lortzea, eta bestetik, euskararen irudi politiko instituzionala. Beraz, akordio politikoari dagokionean bi azpimarra. Alde batetik, Euskal Herriko lurralde osoa bilbatzen duen, duen akordio politikoa izatea, hau da, euskararen lurralde osorako politikak bateratuko dituena, eta bestetik, akordio politiko honek zera bermatzen duela ikustea. Euskal administrazioak bateratuta izatea, politika komunak adostu eta garatzeko, honetaz, aurrekoak ere jardun dira. Eta bukatzeko, euskararen irudi politiko instituzionalari dagokionean, lau ideia azpimargarri. Alde batetik, amesten dugu enpresa publiko eta pribatuetan euskara planak zabalduta eta edatuta egongo direla. Bestetik, administrazioan zerbitzua bieletan eskaintzea bermatuta dagoela. Hirugarrenik, ordezkari politikoek naturalki euskaraz egiten dutela eta lehenesten dutela. Eta bukatzeko, badagoela lidergo partekatu eta sendo bat, ausardiaz jokatzea eta erabakiak hartzea ahalbidetzen duena. Badakit laburpen oso xumea dela, zeren eta mapak eta egindako ametsak askoz zabalagoak izan direlako, baina uste dut mailari sarrera egiteko nahikoa izan daitekela. Beraz, hasiko gara kapital ekonomikoarekin eta horretarako gurekin daukagu Joseba Barandiaran. Joseba Barandiaranek ekonomia ikasketak egin zituen EHU-n eta finantza masterduna dugu. Banka langilea orain dela 20 urtetikan eta BBVA-ko resertxeko ekonomialaria da. Ekonomisten Euskal Elgargoko zuzendaritza kide da, Bizkaia atalaren buru, eta Euskal Prentxan ere kolaboratzaile dugu. Eta bukatzeko esan, 2009an irratiko argia sariduna dugula baita ere. Bere titulua, bere gaurko ekarpen propositiboaren titulua, interesatua ere, interesgarri. Beraz, zurea da hitza. Bueno, ba, eskerrik asko eta egunon, gonbidapenagatik. Eta ez nago ohituta 10 minutu niretzako egukitzen, are gutxiago inork 10 minutuz nire kasu egiten. Beraz, saiatuko naiz, alba dut denbora gutxiagoan, pixkat nire ekarpena izan den horren laburpentxo bat edo egiten, ez? Idatziz nagusiki egin dagoena, baina bat bi gauza azpimarratzen dituna, ez? Eta batetik da, ikuspuntu ekonomiko batetik pentsatuta nolabait esateko, eskaria, osea, euskarak eskarian txertatzeko nahi eta ahalmen bat eduki behar dugula. Orain, Xabier Aierdirekin hizketan ari nintzela pozik entzun diot, ba, bere ustez iztunen garaia dela orain, ez? Eta guztiz bat nator, da pixka nire ekarpen propositibarekin bat zetorren, konsumitzaile aldunduak behar ditugu. Osea, badago jendea, badaude enpresak, badaude ekimenak, ez direnak oraindik euskarara iritsi, akaso inoiz iritsiko ez direnak. Baina garbi dagoena da,
gutako bakoitza kontsumitzaile bezala gure erabaki txiki guztietan egunero gure erosketetan, gure nabigatzaileetan, gure erabaki txiki guzti horietan arrasto bat uzten duguna. Gaur egun teknologiak albidetzen duen ezagutza mailarekin gainera oso erresa da edo azkarragoa da jakitea jendeak zer eskatzen duen, zer ordaintzen duen eta zer adierazpen egiten dituen jasotzen dituen ondasun eta zerbitzuei buruz. Sekula baino erresagoa da eta uste dut giltzarrietako bat dugula kapital ekonomikoan gako izango diren, hau da, euskara zabaltzeko eremu horietan guztietan, egutako bakoitzak euskaldun kontsumitzaile ahaldundu papera betetzea. Eta harrotasunez, ez harrokeriz, baina edonon eta edonoiz euskaldun agertzea. Eta hori, bueno, ikusten moduzue mundu mailako enpresa handienetan, Twitterren, Facebooken eta bar, hainbat aurrera pauso egin ditugu, azken finean teknologiak gauzak aldatu egiten dituelako, eta giztatalde txikientzat ere aukerak zabaltzen dituelako. Hau da, auzolanean oso oinarrituta dagoen filosofia batean sarri, pentsatu duzazue adibidez Wikipedia batean, ba, lortu dugu nor agertzea. Eta iruditzen zait, beti ere buruan eduki behar dugula gu eskaria garela. Eta enpresek jarraituko dutela baldin eta eskari hori existitzen den tokietara. 2040ra begira, amets egin beharko banu, hau, sarrera bezala igual esan beharko nuke, nahiko nuke hemen egotea Confebask edo Nafarroako enpresarien elkartea edo Baionako enpresari haundiren bat. Ez ni. Beha, iruditzen zait, badugula garaia salto kualitatibo bat emateko eta kapital ekonomikoa zari garenean normalean jendeak hori diruarekin asoziatzen duenez, ba, ni baino aberatsagoren bat ona etortzea, ez da? Eta lehen, ba, Mikelek berak aipatu du lubaki garaia eta konstiente izan behar dugu nondik gatozen, baina uste dut badela garaia, akaso ba, beste Katalunian edo beste herrialde batzetan, baina ez dugu hain burgesia euskaltzalea eduki, edo kasu batzutan inkluso anti-euskalduna eduki dugu, ez da? Baina badakigu eta zion nago enpresari euskaltzaleak badaudela, aktibatu daitezkela eta aktibatu behar ditugula. Eta aldatu behar dugula guztiok pixkat txipori, euskera izan dadin benetan guztiona. Moketa zapaldu behar denean moketa zapaldu, gorbata jantzi behar denean gorbata jantzi. Eta buzoa jantzi behar denean buzoa jantzi. Eta jakin, errigintza edo betiko euskalgintza hori oso borondatean eta barroinarritua ez dagoela kontrajarria bestelako agerpen batzuekin. Eta alde hortatik horri balioa eman behar zaiola. Orduan, genero ikuspegi batetik, aberastasun ikuspegi batetik, klima aldaketan ikuspegi batetik, nik uste bagoa zela mundu batera, gaina hemen Salburuako ezegunean gauden oldotik, ez? Euskarak berez badu balio bat, osea, ekologikoki hizkuntza anistasun hori, hori jakin behar dugu saltzen, mundura ateratzen garenean, arrotasun osoz, esan dezakegu, daukagula hizkuntza oso berezi bat, eta UNESCOk esaten duenean ondarein materiala babestu behar duela, badaukagu Australian eta Zelanda Berrian ulertuko duten gauza bat, eta hori jakin behar dugu hemen bertan ere saltzen eta balioan jartzen eta seguru aski sustatzen eta sustatzeko, ba, egon daitezke ez dakit, mezenazgoak, enkari fiskalak, baina lortu behar dugu enpresa sareari ere ulertaraztea euskara plus bat dela, euskarak balio duela eta euskararen alde egotea, genero berdintasunaren alde egotea bezain garrantzitsua dela, ez doala beste hizkuntza baten kontra, ez doala beste generoaren kontra, baizik eta doala guztion aberastasun eta ongizatea handiago baten alde. Kontestu hortan, giza kapitala baino, bagarkatu, kapital ekonomikoa baino askoz garrantzitsuagoa da giza kapitala. Eta hemen bereziki aipatu nahi nituzke euskaldun teknologoak, frikiak, ekintzaileak eta gaur akaso enpresa txiki bat ekiten ari diren euskaldun anonimo horiek. Biharko egunean izan daitezke benetan, Mikelek berak ere aipatu du, ez da? Deitu dio, posizio soziala, ez da? Posizio soziala izango duen jende hori lortu behar du gutarra izatea. Ez da berdina gaur egungo enpresari arrakastatxu bat, Anton Pradera bat esate baterako, euskalduna izan edo ez izan. Hemendik 25 urtera lortu behar dugu, hemendik 25 urteko enpresari horiek euskaldun arroak izan daitezen. Arrotasunez esan dezaten, bai, euskeraz badakit egiten dut eta naturaltasunean kapaz naiz, hizkuntza hontan ere moldatzeko. Eta hortarako landu behar duguna da giro bat, eta beste alde batetik bakoitzari bere ahalen arabera eskatu.
esan nahi dut, burgesiari ezin zaio eskatu langilearen portaera izan dezan. Hori ere egokitzen eta moldatzen jakin behar dugu. Enpresa bati, merkadobana bati, ezin diozgu eskatu eroskiri eskatzen diogun gauza bera. Nahiko genuke, baino pausoak ematen eta ikusten eta aitortzen ikasi egin behar dugu. Badakit mundua ez da perfektua, baino lubakien garaia amaitu baldin bada, uste gure buruan konfiantza izan behar dugula, euskara benetan bilgune izan dadin. Ez dadin izan arazo, Mikel Egberak ere aipatu duen bezala, baizik eta izan dadin bilgune bat, plus bat, eta inorri kalterik egiten ez dion zerbait. Euskal Herrialdetara begiratuta garbi dago, Nafarroan eta bar hor zer aurreratu asko daukagula. Eta hasieran esan dudana betetzeko, oso denbora gutxi gelditzen zaidanez, berriro ere Mikelaren gana dator, berak esan du, mundua eraldatzen ari gara euskararen alde egiten dugunean, eta bestalde bota du beste ideia bat bizipozez iraun. Banik, pixka marketing estrategia horiek hartuz, iraun eliminatu egingo nuke, eta esango nuke, bizipozez mundua eraldatzen. Eta lelo horrek balio du munduko edozein enpresentzat. Google-ek erosiko liguke, bizipozez mundua eraldatzen. Eta guk, euskara tresna hartuta eta helburu hartuta, hori egin behar dugu, inungo konplexurik gabe, non gauden aitortuta, eta esan bezala, osea, bai lokatza eta bai moketa tarteatuz, eskerrik asko. Eskerrik asko, Joseba. Orain kapital politikoan sartuko gara eta gure lehenbiziko islaria Paul Bilbao izango dugu. Paul Euskal Filologian lizentziaduna da eta hizkuntza plangintzan gradu ondokoa du. Un honetan doktorego tesia prestatzen ari da EHU-ko giza eskubideak, botere publikoak eta Europar Batasuna programan. Euskalgintzan luze jardundakoa gauza guztiak ezin komentatu, gaur egunean badakigu kontseiluan dihardula buru belarri. Hizkuntza normalizazioaren inguruko hainbat egitasmotan parte hartu du baita ere, besteak beste ikasle euskaldun eleaniztunak, lan mundua euskalduntzeko estrategiak zehazten edota hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloan. Eta gaur baita ere, ELEN edo European Language Equality Network sarearen lehendakari ordea da. Bere gaurko jardunaren titulua, hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa eta hizkuntza politiken akordioa. Beraz, zurea da hitza, Paul. Egun honen guztiai, eta horiek eta behin, Euskoak askuntzari benetan eskerrak eman adizkiot aukera eskaintzeagatik. Ez bakarrik prozesuan zehar parte hartzeko aukera eskaintzeagatik, baizik eta gaurko egunean, ekarpen propositiboak egin behar dien egunean, nire baino kontseiluaren proposamena egiteko aukera eskaintzeagatik. Erronka badaukat, 13 orrialdeko komunikazio bat 10 minutura ekartzea ezinezkoa delako, eta niri ezinezkoa zaidalako, eta badakit hemengo batzuk ja kronometroekin zabiltzatela ikusteko aber nire erronka betetzen dudan. Eta bigarren erronka oso azkar hitz egitea, ja honezkero interpreteek esan diatelako, behin atzeratu ezkero oso zaila izango dela nire hitzak beste hizkuntzetara pasatzea. Hortaz, saiatuko naz, nolabait badare zertzelada batzuk agertzea gero hor izango duzuen proposamenaren inguruan. Egia da, eskaera zehatza egin zitzaigun, ezta 2000 urteari begira horre egiteratuko diren konstelazioetan, zenolako ekinbide gakoak proposatzen genituen. Eta egia ere bada, mintegietan zehar, behin baino gehiagotan, kapital politikoaren zeratalean egonaz ekarpenak egiten, eta hor ere hasieratik, hasierako Delfian ere, lehenesten zela ekinbide gako giza hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa. Azken finean, lehen Markok aipatu du, kapital politikoaren barruan kokatzen dela, komunitateak boterea bere ganatzeko edo bertan eragiteko duen gaitasuna, eta kontuan hartuta, protokoloa dela, 185 neurri zehatz biltzen dituen dokumentu adostu bat, alegia proposamen politiko bat, bete-betean jotzen zuen kapital politikoa. Baina buruari bueltak ematen, eta beste kapitaletako usagarriak ikusita, ohartu ginen, azkenean protokoloa ekinbide gako baino tresna bat zela. Tarduan guk, aldatu dugu hasieran zegoen konstelazioen irudi hori, eta orduan iruditzen zitzaigun protokoloa ekinbidegako bat baino, eta konstelazioaren metafora nolabe kontuan hartuta izan beharko lukela, beste kapitaletan argia ematen duen izarra. Izan ere,
protokolaren oinarria da gizarte eragileekin edo gizarteen ekarpinekin osatu den proposamena da, eta hori erabat lotzen zaio giza kapitalen ezaugarriari. Edo kapital sozialari lotzen bagatzaizkio, protokolaren prozesua izan da eragileen saretze bat, edo kapital kultura orduan, bai, hasieran gure asmoa izan zen protokoloa bera ekinbidegako gisa aurkeztea, baina ohartu ginen hobezala bere edukia balia dadila beste kapitaletan aurrikusiko diren ekinbidegakoak elikatzeko. Bakar horrek ekartzen zigun beste arazo bat, eta bueno, hau izango izteke, hor jatzen dugun bezala, proposamen transversala, baina orduan beharko genuke proposamen zehaz bat egitea, proposamen integrala egitea. Eta horretarako, egia esan, aztertu genuen e-bost prozesuan, mintegietan agertu diren elementu guztiak. Zalantzari gabe, aurkeztu genituen gure betarregoekin, kontseiluaren betarregoekin, edo kontseilua gaur egun eskuartean dakan hildoaren betarregoekin. Eta egia da horrek eman zigun, ondorio bezala ikusi genuen, bueno, pues, 2000 urteari begira ekinbidegako gisa proposatu beharko genukela ora gertzen den Euskal Herriko hizkuntza politikan, politiketan, akordioa, akordioak. Eta, bueno, zergatik jarri dugu izenburu hori? Bueno, bat, Euskal Herriko argi dago, eta askotan ez den ari gara, eta gainera bain aukerak zabaldu dira, beste maila instituzionalean, pues, erre gisa pentsatzeko garaia iritsi dira, gainera Euskal Hizkuntzak plazori eskaini digu, ez? Herri maila pentsatzeko. Hizkuntza politika, eta hori izango litzateke gakoa. Gau, hemen ari gara, hizkuntza normalizazioa, hizkuntzaren bizi berritze prozesua, hizkuntzaren berreskurapen prozesua, eta horretako argi dago hizkuntza politika egoki bat beharrezkoa dela. Baina gu hor bai, eta gau, gizarte eragileen mundutik gatozenez, bai asmatu nahi genuen normalen hizkuntza politika sari garenean, eta ikuspegi tradizionala hori da, ez, hizkuntza politika, hartzen dien erabakiak, gure ustez, hizkuntza politikari izaera integrala eman behar zaio. Eta hizkuntza politikaren ikuspegi soziopolitikoaz hitz egin beharko genuke. Eta duritzen zaigu, 2040 urteari begira, hor nolabeteko jauzia eman beharko genuke. Eta zer esan nahi dugu hizkuntza politikaren ikuspegi soziopolitikoaz ari garela? Bueno, pues, politikoa argi dago, hizkuntza politikaren inguratzen diren erabakiak, neurriak eta barrekoak, esleitzen diren baliabideak, baina soziala zer da? Bueno, pues, guk hor bi adar ikusten genuen. Tradizionalki soziala zulertzen duguna, alegia zer egin dezakete gizarte eragileek, botere publikoek erabakiak hartzen dituztenean, erabaki horiek errazteko, alegia gizartea prestatzeko, botere publikoek erabakiak hartzen dituztenean, ez, erabaki horiek onartuak izan dadin, hori da ikuspegi tradizionala, baina gu iruditzen zitzaigun ikuspegi soziala badaka beste adar bat. Eta hor ere jauzia egingo beharko litzateke. Eta hori da, bueno, hizkuntza politikak erabakitzen diren bilguneetan ere, nolabait, Euskal Gintzaren edo eragile sozialen presentzia bermatzea. Hau, ez gaudu ituta, horrek harreman eredu berriak ekarri beharko lituzke, baina eruditzen zaigu hor ere jauzia egin behar dela. Beste ermu batzuetan, beste maila batzuetan, baina egin egiten da. Lan hitzarmena direnean, edo lan markoak direnean, instituzioetan, beste eremu batzuetan, gizartaren beste eremu batzuetan, badago alako itura, badago alako kultura. Zergatik hizkuntzarenean ez? Orduan, esan dagoa, hizkuntza politik ez ari garenean, eta horren joan gona, zirugarren terminora akordio ez ari garela, iruditzen zaigu hor ere nolaiteko aldaketa, hor nolaiteko berpentzatze bat egin behar dugu hizkuntza politika modu integralean garatu edo gutxienez adostua izateko. Eta hirugarren hitza, akordioa, egia da, behin eta berriro agertu da, mintegietan zehar, lankidetza, adostasuna, bateratzaia, hitzoi behin eta berriro errepikatu dira, eta gu, bai, horri plurala jarri diogu hizkuntza politikan ere, ze, azken fian, gero ikusi dugun bezala, bai, ametza litzateke 2040 urtera iristea, alako Euskal Herriko hizkuntza politikan, akordio nazional batekin, baina, gure ustez, bueno, hori jarri zakegu helburu gisa, baina horra heldu bitartean, urratsak egin behar dira. Eta irudikatu beharko genuke urren urteetan. Horren karira, bueno, enazaziko, baina ez, hori badakazue, azken finean, iruditzen zaigulako egin dugun proposamena benetan, lotzen zaiola, mintegietan agertu diren zera, kezka guztiei. Horren guk, ze nola edo nola horrek usten dugu hizkuntza politiketarako akordea. Iruditzen zaigu, hizkuntza politikak definitzerakoan, hor hiru eremu hartu behar ditugu kontuan, ez? Hor agertzen da, lurraldearen planoa, eremuaren planoa eta eragile motaren planoa. Alegia,
ze adostasunean bila joango gare, izan daiteke hezkuntzaren inguruan, izan daiteke helduen hezkuntzaren inguruan, izan daiteke eremu sozioekonomikoan, zein izango da gure lan markoa, izango da udar markoa, izango da lurralde markoa, izango da bestelako marko bat, eta eragile motaren plana. Tamen ere asmarra jarri nahi dugu, nire Mikele komentatu duelako, badago itura edo tradizioa, hizkuntza politika sari garenean, instituzioa, botere publikoak eta eskuagintzako eragileak sartzeko, baina gure ustez hori ere zabaldu behar da. Azkenean hizkuntzaren normalizazio prozesua ez da bakarrik euskagintzari dagokion, nola bai izatearren, eginkizuna. Beste eragileak ere bihurtu behar dugu aktibo hizkuntzaren normalizazio prozesuan, eta nola ez, hizkuntza politikarako akordio hauetan. Esandakoa, gure azken helburua D eredura iristea. Izango balitz ere, hor kontua litzateke nola egin hizkuntza akordio horiek egiteko. Hoien garapenari begira, guk ja proposatzen dugu badagola tresna bat, adostasun sozial ikaragarria duen tresna, hizkuntza eskubideen bermatzeko protokoloak izan zuen Euskal Herriko garapena. Garapen horretan, euskalgintzako eragile ez gain, eragile sindikalak sartu genituen, bezalako eragilea sartu genituen, eta hor badaude ezarrita gaur egun eremu, non ezarri beharko genituzke lehentasunak halako akordioetara iristeko. Are gehiago, hasi dira garatzen, instituzio mailan, garatu da Euskal Herri mailan, hizkuntza politika bateratzeko zera, akordio bat. Euskalgintzan adibidez, eragileok, pues hizkuntzaren eremuan lortu dugu adostasun bat ikasle euskaldunak lortzeari begira zer egin beharko litzateke. Bueno, pues hori kontua litzateke, pues hori instituzio mailara eramatea, alegia instituzioak akordioetara eramatea edo lan munduari begira, gaur egun garatzen ari da euskalgintzatik eta eragile zera eragile instituzionaletik nolabait akordio bat alako plangintza batera iristeko edo arnazguneetan alegia gure ustez kontua izateke lehentasunetan on jasmatzea, benetan akordioiek erdi esteko. Eta amaitzeko guk, egia esan, gure betaurrekoak tatik egin dugu, iaz, kontseilak urteko irakurketa egin zuen, eta horrein genuen, bueno, urteak zer eman zuen, eta eskatu ziguten 2018 urteari begira zer aurrikusten genuen. Horda, esan genuen, 2018 urteari begira aurrikusten zala, hizkuntza normalizazio prozesuaren hanka soziala bultzada handia izango zuela, eta badakigu izango duela, ikusi dugu ez, urte honetan Euskaraldiak zer eman duen eta zer emango duen, alegia hor lortu da sinergiak eragile, sozialak eragile, sindikalak, instituzioak, euskalgintza, bueno, nola egingo dugu hori hanka politikoa elikatzea eramateko. Esan bezala horrek, harreman eredu berriak ekarri beharko ditu. Baina iruditzen zaigu hori dela bidea, benetan 2040 urte horri begira, guk hor aurreikusitako ametzak baino, nire egitateak izan beharko liatekeela, zera, lortzeko. Hori izango da, gure ustez, zera, zuek askuntzaren leloa ez, geroa elkarrekin eraikitzera eramagagatuen bidea. Eskerrik asko, eta mar minutu. Osondo, eskerrik asko, Paul, eta orain Garbine Mendizabal emango diogu hitza. Garbine Mendizabal Euskal Filologian lizentziatua da, eta iznet hizkuntza planifikazioan gradu ondokoa du. 1981-1985 urten artean Foru Aldundiko Euskara zuzendaria izan zen, eta ondoko bi legealdietan bere herriko zinegotzi. 2007-tik ona Euskararen aholku batzordekide izan da, eta Eusko Legebiltzarkidea 2009-tik 2018-ko urtarrila arte. Data honetatik aurrera, dakigun bezalaxe, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendaria da. Eta bere gaurko jardunaren titulua, pertsebentziazko elkarrekintza. Beraz, zeurea, hitza, Garbine. Eskerrik asko, Ane. Bueno, Gipuzkoako Foru Aldundian Mikel Irizarren kulpakatik nau, hori bakizu edanok. Egun onda, eskerrik asko. Gaur hemen nire gogoetaren berri emateko gonbitea jaso nuenean, Gasteizen orain bi urte egin genuen aurreneko saioarekin gogoratu nintzen. Izan ere, euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzeko gonbite horrek jakinmin handia sortu zidan, eta horregatik animatu nintzen. Pentsatu nuen, etorkizuneko gakoak eta bideak ikasiko nituela, ikusiko nituela. Ikasteko eman nuen izena egia esan behar bada. Baina aurreneko saio hartan, ametxe egitera gonbidatu gintuzten. Euskararen etorkizuna irudikatzeko. Han geundenok zer ikusten genuen edo zer ikustea gustatuko litzaiguken.
horren gainean ametxe egitea alegia. Hau da, jakintxuen gandik ikastea baino, besten gandik ikastea, elkarrekin ikastea. Eta Edurne Azkaratek esan du beha idealista dela eta nire ala naiz, pixka bazartxoa. Baina gure aurretik idealistak izan ez palie, gaur ez gineteke hemenengo. Beraz, idealistak ere behar die. Eta animatzen dut bide horretan Edurne eta beste gazteak. Lehen saio hartatik ona jaso egin dugu denok. Elkarregandik, hainbat iritzi, pentsamentu eta ikusmolde. Ariketa horrekin, gaia garekiko dugun jakinduria, aberastu, hazi eta osatu egin dela esango nuke. Denok eman eta denok jaso, horixe gertatu da. Iruditzen zait, izandako bizipenek eta ondu ditugun proposamenek, denok sintonia bertsuan jartzeko aukera eman digutela. Lehen aipatu da, hamarkada honen hasieran bizigurtze prozesua aulezia batzuk erakusten hasi zela. Eta bide gurutzearen kezka zabaldu zela euskalgintzako eragile eta erakundeon artean. Uste dut, azken urteotan lana sendo egin dugula denok. Eta ari gerela prozesua indarberritzeko modua aurkitzen. Alde horretatik oso lagungarria gertatzen ari da e-bost dinamika hau eta egindako lana eskertu nahi diet Eusko Ikaskuntzari eta talde eragileari. Bidere gurutzea utzi eta aurrera egiteko 2040ko eszenarioa irudikatu dugu aurreko saioetan. Ni kapital politikoan aritu naiz, bereziki, eta 22 urte barru amesten dudan egoera azaltzeko titular hau jarriko nuke. Euskal komunitateak lortu du botere trinkoa, gutxienez esparru estrategiko batzuetan. Eta esparru horiek azpimarratzekotan, ba hauetxek. Gure ustez hauetxek gertatuko dira, hemendik ba 22 urtera. Bat, ezagutzan eta atxikimenduan. 2018-tik ona sekulako urratsak egin ditu euskerak. Inkesta soziolinguistikoen arabera, beste 200.000 euskaldunetik gora irabazi ditu, eta erabilera datuak etengabe ari dira gora egiten batez ere gazteen artean. Bi, lankidetza publiko sozialari dagokionez, administrazioek eta gizarte eragilek elkarrekin lan egin dute. Eta gainera, agintariak aldatuta ere, hizkuntza politika ez da aldatzen datorren berri horren nahieran, blindatuta dago eta. Hiru, hiztun komunitateak garrantzia hartu du eta prozesuaren erdigunean kokatu da. Euskeraz jarduten da, naturaltasunez edo zer gauza gairi buruz. Ez dago euskera eztabaidagai eta integraziorako tresna gisa balio du, ez gatazkarako. Euskera beharrezko da gero eta arlo gehiagotan, ulermena oinarri hartuta. Gainera, erreferentzialtasuna daukan aldetik prestigioa duen faktorea da. Ausardiaz jokatzeko eta erabakiak hartzeko sendotasuna eta liderdoa badago, eta horrek guztia gainera plan ekonomikoa du bideragarria egiteko. Eta lau, euskararen lurralde osoa hartzen da. Herri izaeraren sena barneratuta dagoelako besteak beste. Euskara ofiziala da lurralde denetan eta politikoki adostasun zabala dago horren gainean. Euskara ez da eztabaida politikorako erabiltzen eta politikak bateratzeko aukera dago. Ikuspegi eta norabide bateratua dagoenez, plangintzak lurralde osoari begira eta norabide berean egiten dira, tokian tokiko egoera kontuan hartuta. Hizkuntza politika koordinatua dago erakunde guztien artean. Horietxek lau esparruak. Eta lan horiek aurrera eramateko gainera egongo dira irudikatzen dugu bi tresna sendo. Batetik, hiru euskal administrazioak batzen dituen administrazio komun bat jarraitu beharreko politikak adostu eta erabakitzeko. Eta bi, hizkuntza eskubideen protokoloa erreferentziala da Europan eta hizkuntza politiken erdigunean txertatuta dagoenez, hizkuntza eskubideak bere eraginez bermatzen dira. Eta horietxek jaso ditugun ametsak. Eta Jose Maria Setienek bere gutun batean, zendu berria den Jose Maria Setienek, galdera bat egitezun beste gai bati buruz noski, baino honeak harri dez. Eta galdera hala zan, ametsak ote dira haue guztiak, ala gure gizartearen naiz geuretako bakoitzaren asmo eder eta eraginkorrenak? Pertseberantzia, Jaun Andreok. Herri izaeraren sena eta euskera lotura landu behar dugu.
bidea definitu, aukeratu eta tinko eutxi. Pertseberantzia balio handikoa da, premiazkoa helburu zailak lortu nahi balima ditugu. Aurrera egiteko eindarra ematen digu, zailtasunak zailtasun eta oztopoak oztopo aurrera egin dezagun, bidea ondo zehaztuta. Lehen esan dudan bezala, uste dut hasi gerala bidegurutzea atzean uzten. Ea gaitasuna daukeun 2040ko estenari horretara iristeko. Elkarrekin lan eginda seguru nago baietz. Eskerrik asko. Beno, eta bukatzeko aurreko mailan bezalaxe ikuspegi gaztea jartzea dagokigu gure ataloni ere, eta horretarako gurekin daukagu Iban Larrandaburu. Berak 26 urte ditu, Asparnekoa da, eta Euskal Ikasketan eta Europar Zuzenbidean diplomatua da. Eta bere titulua, ba, oraingoan ez da oso ez ezaguna, zeren eta da amets bat. Bai, egunon. Eta beraz bai amesten segituko dugu, eta amesteko ere sutik iten aldugu, ez beti etzan da, eta horregatik sutitzen naiz. Beraz, lehenik eta behin, mile esker Eusko Ikaskuntzari, nik jasanagatik izan diren mintegi guzietan edo kasik, eta oso aberasgarria izan da, eta hori bada hemen izatea. Eta kontatuko dautzuet nire amets bat. Beraz, bai, amets bat egin dut atzo, edo amets bat egiten dut. 2000 eta 2000an gila, otxailaren bian, Azparnen, Lapurdin. Goizeko 7 dira. Gaur, ene urte betetzea da, 48 urte beteko ditut. Denbora oso azkar pasatzen da. Goizelo bezala, nire iratzargailua pizten da. Eta iparraileko lehen irrati publikoa osorik eskalaz pizten da. Aditzinamendu oso importantea iparrailean. Aibisteak dira. Nazioarte mailan, Europar Batasunak 2020garren hamarkadako bizi izan dituen mehatxuen ondotik, estremisten gatik eta bar, berriz barneko gogoeta bat egindu eta eskoa edoen Europa bilakatu da. Bere hizkuntza gutxituen karta izenpetu du. Hizkuntza hauei eskubide minimo batzu bermatuz. Herrialde guztiek onartu izan dute. Eta Frantzia, neurri hori butzatu duena azkenean, urrunego joan da. Jada tokiko hizkuntzen koofizialtasuna aldarrikatu zuen 2027an. Konstituzioko bigarren artikulu famatu honetan, tokiko hizkuntzek ere ukanen dute haien tokia frantsesaren ondoan. Eta hori baino gehiago, Frantziak erabaki du bere ospe kulturalistasunean oinarritzen zela. Horretarako mundu guztian zentro kultural badituen zentro kultural guzietan eta ambasadetan tokiko hizkuntzen erakaspena segurtatua izanen da. Ondorioz, Ego Ameriketan eta AEB-etan, hor eskalaren erakaspena butzatu eginda. Diasporako gazte guziek eskala beleganatu nahi baitute. Euskala bilakatzen da mundu mailako hizkuntza bat. Irratia itzaitzen dut orain. Prestatu behar naiz lanera joateko. Sukaidela noa eta nire semea hor dut. Eneko 18 urte, izeo publikoa joatena. Dena eskalaz ikasten du, basoa ele eskalaz egingo du. Murgiltze eleduak biderkatu dira bai publikoan, bai pribatuan denetan. Irakasi lebidun eskaz handiari aurre egiteko, mugaz gaindiko akordioak izenpetu egin dira egoaidearekin. Eran nahi baita, gaurko bai irakase asko egoaletik etortzen aldilela arazorik gabe. Eta aiderantziz ere, iparraldetik irakase asko, irakase gai asko hasteko, joaten dira egoaidela haien eskala maila hobetzela eta ondorioz berriz bueltatzeko eskalaz irakasteko ere. Datorren urtean, fakultatela joango da. Zientziak ikasiko ditu Donostian. Mugaz gaindiko hitzarmenak, Europar Batasunak bultzaturik, biderkatu eta azkartu dira azken urte hauetan. Izan ere, gaur egun, iparraideko bi helenak egoaidela doaz haien ikasketen egitera. Gutxienez urte batez. Eta ere antziz ere, egoaidekoak ere etortzen dira
urte batez, gutxienez, haien formakuntza betetzela iparraldera. Mugazganiko adot trukaketa horiek alde hon asko badituzte. Gazteako hartzen dira Euskara lan ahemanentzako izkuntza bat dela. Ezkuntza sistema berri bat baita, eta deskurritzen dute ezkuntza sistema berri bat baita ere bizi modu berri bat. Ondorioz, lehen bazegoen muga kultural hori zentzu zabalean, poliki-poliki apurtu eginda. Gazteak benetazko mugazganiko erritarrak bilakatzen dira. Hots, Euskal erritarrak. Etxetik ateratzen nahi zorain, eta nire auzoak kulutzatzen ditut. Euskaldun berriak dira, aloa zali gira, Euskalaz dena. Arrigarria da zenbat lan egina izan den Euskalaren elabilpenari buruz. Euskalaz hitz egitea gauza natural bat bilakatu da. Gogolatzen naiz, Euskaraldiaren lehen edizioan, 2018an, estres linguistikoaren kontra borrokatzen ginera. Piskanaka, piskanaka, Euskalaz alitzea, batez ere iparredean, moda bat bilakatu da. Moda zentzu honean, eta botele publikoek eta elkarteek bultzaturik, jendea naturalki oartu baita Euskalaren erabilpenaren onuretaz. Eta gaur egun, urte askoren burian, irreflexo bat bilakatu da Euskalaz mintzatzea. Izan ere, poliki-poliki, agintari politikoak eta Euskalgintzako teknikariak eta ikerlariak Euskalaren sozializatze prozesu orokorraz interesatu dira, eta haien hizkuntza politik berriak zentratu dira helburu berri batean. Euskala eskolatik kat atelatzea. Ingurune euskaldunak sortu dituzte, eskolazkanpoko jarduelak, aisialietako animatzailak euskalaz formatuz, interneten euskalaren presentzia askoz galatuz, edota bideo jokoak euskalaz ere eginez. Hasieran, euskalgune artifizial horiek benetan naturalak bilakatu dira. Belaerdi berriak gune hauek beleganatu ditu. Ondorioz, 2026ko inkesta soziolinguistikoaren arabera, erabilera azkarki emendatu da. Banoa lan egitera, administrazioan lan egiten dut. Elkargoaren kompetentziak askoz emendatu dira gaur egun. Eta interesgarria da azpimarratzea, sail bakoitzean euskara teknikariak, itzultzaileak edo mugazganiko adituak badilela. Izan ere, politika publiko bakoitza ezina imaginatu euskalari gabe edo mugazganiko ikuspegili gabe. Bi elementu hauek politika bakoitzan integratuz, euskalak aintzinamendu handi bat ezagutu iparaleko administrazioan baita ere bizi publikoan. EPEren errora ere aldatu da. Instituzio handia bilakatu da. Gaur egun 61 langile baditu. Lurralde elkargo guztiekin harreman ertxietan dago. Izan ere, ofizialtasuna intzin, euskalari buruzko politikak zentratzen ziren legeliaren utxuneetan. Eran nahi baita luzaz, euskala legeliak debekatzen ez zituen guneetan sartzen zela. Gaur egun alderantziz da. Lege ezberdinei esker, hots paradigma aldaketa horri esker, euskara bizi publikoan gelo eta presenteago da. Eta hor, ene iratzargailua egiazkoa pizten da. Nire ametxetatik ateratzen naiz. 2018an gira. Oituran bezala, ogoi urtelen buluko iparraidea zamestu dut. Igual, euskaldiko biztande batentzako aipatu izan ditudan elementu asko normalak dira. Baina guk iparraidean oraindik ametxetan dauzkagu. Hots amets konkretuak egingarriak dira. Ez dut uste idealista handia naizenik. Baina ametsek aintzinarazten gaituzte. Egin behar dugun bidea oso luzea da oraindik. Baina pixkanaka, urratxez urratx, aurrelatzen gara. Eta egun batez, ez zina ekinez eginen dugu. Eskerrik asko Joseba, Paul, Garbine eta Iban, eta gelditzen zaizkigun bi minutu hauetan laburpentxo bat egingo dugu bakoitzak esandakoaren inguruan, hor gelditu daitezen ideiatxo horrek argixeago.
Iban, Josebak komentatu digu hiru puntu azpimarratuko nituzke Josebaren hitzalditik, eta lehenbizikoa da kontsumitzaileak aldundu beharra edo aldundu premiaz hitz egin digu. Bigarrenean, berak ahozago komentatu du munduan egoteko gure moduaren berri ematea dagokigula, eta enpresen funtzio soziala azpimarratu du. Eta gero hitz tartean behar bada ez du esplizitatu, baina bai jakitera mandigu Euskalgintzak bi norantzako interesa piztu beharko lukela hortik bere tituluaren nondik norakoa, ezta. Hau da, sostengu ekonomikoa sustetzeko, bai eskaintzari erakargarri egin behar diogula. Paul Bilbaok titularrean eman du bere aportazio propositiboa, eta izan da Euskal Herriko hizkuntza politiketan edo politikan akordioa lortzea. Harreman eredu berriak sorraraziko dituena euskalgintzaren eta instituzioen artean. Garbine Mendizabalek ere berak ekarri digu titularra, eta hitzez hitz halaxe jakitera eman digu. Hau da, euskal komunitateak lortu du botere trinkoa gutxienez esparru estrategiko batzuetan. Eta amets egiten jarri gaitu Ibanek, hainbat eta hainbat amets kontatu genitzake aipatu dituen guzti horietatik, baina uste dut hemen gauden guztiontzako laburpentxo bat badaukagula, eta zera izango litzateke, euskaraz hitz egitea gauza naturala bilakatu da. Beraz, besterik gabe, mila esker guztioi eta gero arte. Mila esker, guztioi, Ana, Joseba, Paul, Garbine eta Iban. Egia esan, honezkero orkestutako lau kapitaletako ondorioak, hausnarketak, proposamenak, interesgarriak izaten ari dira oso, zer esan eta zer pentsatua ematen duten hoietakoak. Beraz, nahi baduzue zuen gogoeta ere bai partekatu, badakizue baduzue laukera, txarteletan eginez, gogoan izan, guerdian batuko direla guztiak, eta arratsaldean hoiei emango zaiera ere bai ahotsa. Eta honezkero, ordu biak izateko ordu luze bat falta zaigu, beraz, falta diren bi kapitalak ezagutuko ditugu, azpiegitura kapitala eta kapital sozialaren ondorioak jasoko ditugu orain, jarraian, eta horretarako Olatxo Laso talderagileko kideari etortzeko eskatuko diogu. Eta berarekin batera igoko dira Josu Gualiño, Sanaire, Gorka Ezpiau eta Maili Sarasua. Mesedez gon zaitezte igotzen, guztiok. Hartu zuen tokia. Eta esan bezala, falta zaizkigun bi kapitalak ezagutuko ditugu jarraian, azpiegitura kapitala eta kapital soziala. Eta kapitala hauei dagozkien ekarpen propositiboak. Olatxo Lasok gidatuko du maila. Bueno, argazia egin bitartean gogoratu ere adierazpena baduzuela. Orain ez irakurtzeko, baina bai gero, eta joan barko bazenute eta sinatu nahiko bazenute aukera duzuela sarreran horretarako egokitutako espazioan. Eta bueno, argazkiak eginak, tokia hartua, Olatxo nahi duzunean zurea da hitza. Bueno, hasteko eskerrik asko mahaikideei gure gonbidapenari baiezko ematearren. Baita ere talderagileari eskerrak emaien nahiko nizkieke, bi urte luze izan dira. Eta balio izan dute uste dut, azteko gure, ez dakit eredu mentalak asko esatea den, eredu mental soziolinguistikoa bintzat aldatzeko. Eta azkenik, Josune Etxanizi ere eskerrak ematea, prozesu honetan bide lagun eta erraztaia izan darako, eskerrik asko. Bueno, gaurkoan azkenengo bi kapitalak aurkeztuko ditugu. Iñaki Marko hasieran momentu batean aipatu du. Oso zaila da gai bakoitza kapital bakarrarekin lotzea. Eta orain beste bi kapitala o bi mailak entzun ostean badu sentsazioa berriro ere gaiak errepikatuko direla, bai? Beste prisma batetik, beste ikuspegi batetik, baina errepikatuko dira.
Beraz, ba hori, saiatuko naiz ideia berriak ekartzen. Bueno, azpiegitura kapitala lehengoa. Hainbat ideia atera dira kapital honetan, baina laburbildu nahiko nituzke bostetan. Batetik, mintegietan aipatu dena etorkizun ertain hortan administrazioa motor eta eredu moduan ikusten dela. Motor esaten dugunean, esan nahi dugu erabaki ausartak hartzen, sustengua eskaintzen, bueno, motor edo indargune horretatik. Eta era berean eredu, hau da, bere egunerokoan lan eta zerbitzu hori euskeraz eskainiz. Eta baita harremanetako moduetan, lehen Garbiñek ere aipatu du, ba, eredu izanez. Era berean herrigintza, euskalgintza, lehen ere aipatu da behin eta berri, indartxu bat irudikatu da mintegietan. Elkarlanean arituko dena administrazioarekin, euskalgintzak gure artean, eta baita herrigintzako beste hainbat eragilerekin ere, ez dena endogamikoa izango. Eta batez ere ikuspegi integratzailea izango duena. Eta gero bai, mintegietan hiru lanarlo edo azpimarratu dira. Batetik irakaskuntza, ez da nobedadea, euskaldunen fabrika kontzeptua erabili da, bai? Eta azkenean irudikatu da irakaskuntza bat oso funtzio positibo batekin eta errekonozitua izango dena bere egitekoa. Lan munduan, bueno, enpresa euskaldunak irudikatu dira, etorkizun 2040ko etorkizunean, eta lehen, bueno, kapital ekonomikoan oso ondo azaldu den bezala, eskaintza euskaldun bat egingo dutenak, baina era berean lana ere euskeraz egingo dutenak. Hau da, zerbitzu euskeraz eskainiko dute, baina lan ere euskeraz egingo dutenak. Eta hori bermatzeko, aipatu dena mintegitan da oso garrantzitsua dela, lanera gaituta joango diren pertsonak izatea. Hau da, gazteak lanerako euskeraz lan egiteko gai izatea. Beraz, lanbide heziketa behin da berrez aipatu den gai bat izan da, eta baita unibertsitatea ere. Eta amaitzeko, azpiegitura kapitalean komunikazioaren gaiari garrantzia berezia eman zaio. Gero Josuk oso ondo azalduko du atal hori eta beraz ez naiz luzatuko, baina hizkuntza teknologien gaia aipatu da, internet, teknologietan oroar euskerak izan behar duen presentzia. Hau azpiegitura kapitalari dagokionez. Kapital sozialean, bai ordu kasue, bi ideia azpimarratu nahiko nituzke, hauek ere behin eta berriz gaur goizan atera duenak, batetik irudikatu dugu hiztun komunitate normalizatu bat. Hiztun komunitate horretan euskera erakargarria, prestigioduna, erreferentziala izango dela irudikatu dugu. Gainera, esparru guztietan egongo dana. Eskolatik kanpo, eta kontzeptu hori bai errepikatu dela, eskolatik kanpo ere erreferentea izango dena. Eta amaitzeko atxikimendu indartxu batekin. Identitatearen gaia, sakoneko motivazioak, hortaz ere uste dut lehengo mailen inguruan hitz egin dela. Eta badakit mailik gero hortaz egingo digula bere azkena ekarpena. Eta euskalgintza. Gure kapital sozial importantea, hau da, etorkizun urbi 2040ko etorkizunean hiztun komunitate normalizatu bat irudikatzen dugu, baina era berean euskalgintzak lanean jarraitzea irudikatzen dugu. Eta euskalgintza hortan hiztunok ahaldunduta egongo gara. Gaitasun guztiak izango ditugu, bai ezagutza aldetik, bai tresna aldetik, bai baliabide aldetik. Baina era berean norbanako moduan ahaldunduta egoteaz gain, kolektibitate edo herrigintzako mugimendu moduan boteretuak izango gara. Hau da, lobby lana egiteko gaitasuna izango dugu eta mugimendu moduan edo euskalgintza moduan indartxo egongo gara. Eta bai aipatu den azkenengo ideia da behin eta berriz plangintza sektorialena. Indartxuak izango direla, eraginkorrak eta arlo guztietan egongo direla. Eta euskalgintzaren ikuspegi hauetan segurunago bai Gorkak eta bai Xanek ere hitz egingo digutela. Beraz, beraiei hitza emango diet. Hasteko Josu Baliño, zumaiarra da, informatikan lizentziatua eta, bueno, masterra dauka proiektuen kudeaketan eta IGGB nazioarteko proiektuetan aditua da. Gaur egun badakizuenez, .eus fundazioko zuzendaria da, baina bere lan ibilbidean ere, ba, teknologiakin oso lotuta egon da, Elhuyar fundazioaren berrikuntza eta proiektu zuzendaria izan da, eta LKL Ingenieritza Linguistikoko enpresaren sortzaile da.
eta besteak beste, ba, langune hizkuntzen industrian klusterreko sorreran ere garrantzia berezia izan zuen. Eta bere hitzaldiaren izenburua hemen daukazue, bai? Euskararen estrategia digitala hausnarketarako ideiak. Badakizu, 10 minutu dauzkatu. Eskerrik asko Latz, eta eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari gaur hemen hitza emateagatikan. Bueno, ekarpen propositibo askatu ziguten eta horrekin nator. Etorkizuna irudikatzen hasten bagara, niri dagokit edo behintzat ezin dut imaginatu bestela ingurune digitala kontuan hartu gabe, ezta? Euskara ingurune digitalean erabat txertatuta ikusi gabe, eta gaur, bueno, ba hemen entzun dugu teknologia behin eta berriz aipatzen, baita gazteek ere aipatu dute, ezta? Beraz, zentzu hortan, ba, ez ditut ideia berriak ekarriko, batez ere askotan errepikatu ditu dalako, baino bestalde, hainbat txosten, protokolo, plan, gomendio eta liburutan jasota daudelako. Dagonekoz baditugu, baino gure ikuspegitikan falta zaiguna oraindik ere da euskara ardatz hartuko duen estrategia digital bakar eta bateratu bat da. Horrea begira, bost ideia plantatuko ditut. Hemen jartzen ditudan txosten hauentzat, hainbat aje planteatzen ditut, baino lehen Paulek esan duen moduan nik ere prestatu eta 15 orrialdeko artikulu luze bat, eta hor dituzue guztiak azaldut. Ez naiz orain hor luzatuko, bestela 10 minutuak joango zaizkit. Zentratuko naiz gehiago, ideiak ematen. Euskara ardatz izango duen estrategia digital bat diseinatzeko garaian, gure ikuspuntutik gutxienez, kontuan izan beharreko bost gako emanen dituzke. Hemen dituzue, bitartekotza, burujabetza teknologikoa, edukien garapena, sustapena eta gidaritza. Azkar-azkar pasako naiz batetik bestera, 10 minutu besterik ez ditugulako, baina saiatuko naiz behintzat zipristin batzuk ematen. Bitartekotza hitz egitean, askotan aipatu dugun gaia ekarriko dut mai gainera. Lehen norbaitek esan dugu eskaria gara, eta eskaintza interneten, ingurune digitaleak eta bide horria hauek markatzen dute gaur egun. Hau da, GAFAN bezala ezagutzen dan, Google, Facebook, Amazon, Apple, Microsoft hauek guztiek markatzen dute bide horria, eta markatzen dute zein diran internet eta ingurune digitalean urrengo urratsak izango diren zerbitzuak. Adibideatu jarri dizkizuet, GAFAM hoien balio ekonomikoa Frantzia osoaren barne produktu gordina baino handiagoa da. Hau da, pentsa zeheratako bitartekotzaz ari gara hitz egiten. Askotan aipatu du Danimarkak honezkero izendatu duela enbaxadore digital bat. Danimarkak erabaki du diplomatiko bat ezartzea hauekin estatu baten moduan negoziatu alizateko. Beraiek ekartzen dituzten erabakiek badutelako pisu handia beste estatuen estrategia guztietan. Ez digitalki bakarrik, baita ekonomia eta beste sektore askotan. Eta hau, gu oraino hartzen baldin bagara eta gu hasten bagara enbaxadore digitala jartzen, jakin beraiek aspalditik ari direla lobi gintzan, hori jakinekoa da. Eskubiko grafikan daukazue, erraldoi hauek Europan bakarrik urtean lobi gintzan gastatzen duten dirutza. Oda, ikuste zuen, Microsoftek urtean 4,5 milioi euro edo dolar gastatzen dituela lobi gintzan Europan. Edo Googleek urtean Europako batasunarekin goimailako 150 bilera baino gehiago egiten dituela. Beraiek ari dira, gu ez, baina behar dugu euskarak, Danimarkak behar badu, pentsatu euskarak aurrera egiteko, hauekin hitz egiteko zen bitartekotza maila behar dugun, ezta? Hala ere, bitartekotza hitz egiterakoan ez dugu bakarrik kanpora begiratu behar. Ezin diegu eskatu kanpoko enpresa erraldoiei euskara kontuan hartzea, bertako enpresak euskara txertatzen ez duten bitartean. Bertan garatzen den teknologian ere, egin behar da bitartekotza hori. Bertako garapen teknologiei eskatu behar zaie euskara txertatzea. Eta horrekin, bigarren gakora pasako naiz, burujabetza teknologikoa. Lehen, Iñakik esan du, ez daukagula bide horria, 2040 saltu egiteko ez daukagula lerroa, baina nik bai, jarriko dizuedan bideoarekin, 2040 egingo dugu salto momentu batean. Hey Google, book a table for two at El Cocotero on Tuesday at 7. All right. Just in case that's not available, can I try between 7 p.m. and 8 p.m.? Sure. All right, I'll call to book under your name and phone number, and I'll update you in the next 15 minutes. Is that okay? Perfect, thanks. El Cocotero, how may I help you?
Hi, I'm the Google Assistant calling to make a reservation for a client. This automated call will be recorded. Can I book a table for Tuesday the 12th? Okay, cool. And how big is the party? It's for two people. Great. And when did you say they want to come in? Tuesday at 7 p.m. Okay, let me check. Mm-hmm. I don't have 7, but we can do 8. Yeah, 8 p.m. is fine. Perfect. And can I get their name? First name is Anna. Okay. We'll see Anna Tuesday. Thank you. Okay, awesome. Thanks a lot. Au. Ja ez da hizkuntza teknologia. Hau adimen artifiziala da, eta ez da 2040, 2018 da. Inor pentsatzen du hau euskarako garatuko duela Googleek? Ez, erantzuna garbia da, ez dute garatuko. Norbaite garatu behar badu, gu izan behar gara. Bai? Hortik dator burujabetza teknologiko baten beharra. Euskarak behar ditu teknologia hauek. Duela gutxi, isa taldeak legebiltzarrean egindako agerraldi batean adierazi zuen, euskarak ja behar ditu teknologia hauek. Eta gaina, baditugu teknologia hauek maila batera eramateko modu batean. Metanet sareak egindako ikerketan adierazten zuen, desagerpen digitalearen arriskuan dauden hizkuntzak zein diran. Euskara hor dago. Beste hizkuntza handi askorekin batera desagerpen digitalaren arriskuan dago. Baino argazkiari buelta emanda, ikus daiteke baita ere, garapen digitalerako gaitasunarekin dagoela baita ere. Baditu gaitasunak eta baditu teknologiak euskara ikusi dugun maila horretara gerturatzeko gutxienez. Googleek eramango ez duen toki horretara guk eraman behar dugu eta horretarako apustuak egin behar dira herri mailan eta profesional trebatuak behar ditugu bertan, lehen aipatu den moduan. Hirugarren gakora salto egingo dut, edukiak. Euskarak edukiak behar ditu sarean. Antzerkia aipatu da lehen, baino gazteek garbi daukate ikusentzunezkoak edo edukien konsumoa interneten egiten dutenean zein hizkuntzatan egiten duten. Gaur egun interneteko trafikoaren 160%a bideoa da. Hortik 115%a Netflix, YouTube, Prime. Zenbat eduki dago euskeraz? Netflixen, gure etxean, gure aurrek Netflix ikusten dute, eta hiru pelikula daude Netflixen euskeraz. Hiru. Eta duela bilabete zero. Nahi? Hori da realitatea. Gure gaztek ez dute euskal telebista ikusten, Netflix ikusten dute. Eta ez dago euskarazko edukirik. Gu garatu behar dugu euskarazko edukia, benetan errealitate bihurtu nahi badugu. Eta eraman hau bideojokotara, eraman hau testugintzara, nahi duzuen eremutara eraman. Eta hau sostengarri egin behar dugu. Sostengarri diru laguntzak sortu horretarako eta sostengarri interneten agintzen duen publizitatea euskaraz egiteko baliabideak ezarriz. Gaur egun Google da publizitate plataforma erraldoi nagusia eta Googleek bere publizitatetik euskara baztertu du. Bueno, sor dezagun gurea. Burujabetza teknologikora bueltatu gaitezen eta sor dezagun gure publizitatea gure mediotan gure bideragarritasun ekonomikoa egokitzeko bideak. Sustapena. Lehen autuaren garrantzia aipatu da. Zertarako daukagu teknologia eta zertarako ditugu edukiak konsumitzen ez baditugu. Hanek aipatu du lehen. Gazteek ez dute gure teknologia, euskarazko teknologia konsumitzen. Sustatu egin behar da, ezagutarazi egin behar da eta kontzientziatu egin behar dugu. Guk puntu eusetikan martxan jarri genuen lehen hitza euskaraz kanpainan aplikazioa garatu genuen mugikorrak euskalduntzeko. 3.000 mugikorretan instalatu da aplikazio hori eta datuen arabera mugikorrietako 164%a euskaraz jarra daiteke. Errealitatea da gutxiengo batek bakarrik jarri duela euskaraz. Euskaldun kontzientziatuek instalatu dute aplikazioa. Egin dezakete eta hala ere ez dute urratsa eman. Sustapena behar dugu eta jendea kontzientziatu behar dugu. Eta bosgarren gakoa, gidaritza. Gidaritza sari naizenean, gidaritza bakarra sari naiz. Hau da, ez du balio HPS-ek izate euskararen ardura, ingurune digitalarena esprik eta beste norbaitek beste ardura bat. Behar dugu politika digitalak sustatuko dituen gidaritza bakar bat. Katalunian egin dute, Katalunian gobernu berriak politika digitalen kontseilaria sortu du. Eta bere funtzioa horixe da. Zeharlerro moduan, estrategia, herri estrategia moduan politika digitalak sustatzea. Beraiek, momentu honetan dituzten helburuetarako oso garbi dutelako ingurune digitala estrategikoa dela eta horretarako politika digitaletarako kontseilaritza bat ezartzea erabaki dute. Amaitzeko, eta demoran sartuko naiz,
Lau ondorio tan laburtu nahi nuke esandako guztia. Bat, euskara erdigunean kokatuko duen estrategia digital berritzailea behar dugu, bide horri bat behar dugu. Euskarak garapen digitalerako beharrezkoa du hori. Bigarrena, estrategia digitalaren gidaritza sarturatuko den entitate legitimatua, adostua eta baliabidez hornitua behar dugu. Hirugarrena, burujabetza teknologikoa, euskararentzat hizkuntza teknologikoak garatuko dituen erreferentziazko polo baten beharra. Eta azkenik, ezinbestekoa, eta gaur nik usten dut hortaz ere hitz egin degula, eragile guztien inplikazioa behar dugu, administrazioa, enpresak, zentro teknologikoak, eta batez ere gizartea, hau guztia realitate bihurtzeko. Eskerrik asko. Bueno, bigarren islaria xan aire izango da, xan urepelekoa da, frantxez letrak eta euskal filologia ikasita ditu, eta bere lan ibilbidea kazetari moduan hasi zuen, hainbat komunikabidetan, eta egun zehazkako hizkuntza proiektuaren koordinatzailea da. Iparraldean era berean, bueno, soziolinguistikako dibulgatzaile moduan, topagunearekin elkarlanean lan ugari egiten du, eta Garabideko kolaboratzaile eta Aldude Ibarreko Adur Euskara Elkarteko kide ere bada. Bere hitzaldiaren izenburua autoritatez eta kontrabandoz. Nahi duzun, bai? Entzuten da? Bai? Bai, egunon. Edo begur dion. Deigarri egin zait ona iristean, baziren gazteak hor jarreran, bizikongi jantziak. Baina, pausatu izkidate hiru galdera. Nondik zatoz? Urepeletik. Kotxez? Bai. Bakarrik? Bai. Eta, etzen hoien helburua, baina sentitu naiz super deseroso kutsatzaileen super txapelduna. Eta pentsatu dut, ze gertatzen da hor, hiru galdera simplez autoritate egiteko ekologiaren arloan. Zer bada horren guztiaren gibelean. Bai? Eta gehien bat hori dut azaldu nahi gaur autoritate historio horrekin. Bistan dena, garrantzitsua dela presio eta olako kontuetan hartzea, euskararen hizkuntza politikak eta itzinarazteko. Nik gaur alta nahiko nuke, ba, iparraldeko egoeratik abiatuz, autoritatearen berze ikuspegi bat eskaini. Naiz eta gaurko goiz osoan, horren oiarzunak atera diren. Bakarrik iparraldeko egoeraz jakin dezazuela hor badakizu euskal elkargoa sortua dela, lehen aldikotz iparraldea ofizialki zedarritzen duela egitura horrek, eta horren karietara euskal konfederazioak, ipar euskal erriko euskal gintza soziala federatzen duen elkarteak liburu zuri bat proposatu zion elkargoari, eta hor ziren hainbat gomendio eta ardatz, lan ardatz elkargoak bere gain hartzeko. Alde batetik izan zen euskararen ofizialtasuna, jakinez Korsikan eta Ipar Katalunian adibide xume batzuk badirela. Hizkuntza politika berri bat, partekatua, alde batetik dauden egitura administratiboen artean partekatua, estatua barne, Akitania, Pirineo Atlantikoak, Euskararen Erakunde Publikoa, eta batez ere partekatua administrazioko egitura eta gizarte eragileen artean. Xedea izanik, iztunen kopurua, 150-era heltzea, hemendik eta 2050-era. Eraz, perspektiba pixka bat urgunago.
hori guztia legez babestearen beharra, juridikoki, noski, eta ditugun trabak gainditzeko beharrez, eta biztan dena Euskal Herri mailako loturak sustatzea, politika amankomunak eta horakoak sustatzea. Hala ere, hemendik 2050 edo 2050 gabe ikusiko da instituzio berri horrek ze eragin duen. Bai? Bere ahalak zein diren eta bere mugak zer diren. Baina hori baino gehiago, ikusiz sehaskaren egoera ez dela hainbeste aldatzen, bai garatzen ari gira, baina ikusi behar da ze gatazkak diren gaurko egunean ere, ikusi beharko dugu zinez gure ekosistema osoak autoritate egiten duen. Egan nahi dut, hor, ja gure sistemak osotasunean, administratiboa, gizarte eragileak barne, tekniko, ikuspegi teknikoa antzi gabe, ja gure sistemak eragiten duen, nolako konexioak diren errian berean, eta gizarterantz ere, eta ea emaria, euskararen emaria, jendera isurtzen ote den. Bai? Eta uste dut, autoritate historio hori berrikustea izan dela e-bost ariketa honen ekarpen nagusia, eta hori bereziki eskertzekoa da. Hala ere, azpimarratuko ditut beste bi gauza, Paula Casarese goizian errandakoari lotuz, euskararen erdian jendea dela. Bai? Jendea bere xumetasunean eta bere ezintasunean, eta ahalduntzeko prest da jendea, kolektiboki, individualki, baina irauteko ahalduntze hori, ene ustez, lagundu beharko zaio kultura soziolinguistikoz. Jendeak dituen galderetatik abiatuz, nola egiten da lehen hitza euskaraz botatzeko eta albezain bat atxikitzeko, nola egin batzar bat euskaraz egiteko erdaldunak hor direnean, nola egin euskaldunek euskaraz osoki josteko WhatsApp, txiuak, nola egin aurrak euskaraz loratzen laguntzeko, nola egin etorkinekin zubiak euskaratik eraikitzeko. Beraz, jendeak hor ere nahi du kalitate bat, nahi du bidea zaindu. 2050-eko perspektiba duenez ez dakit, baina bidea zaintze hori biziki garrantzitsua zait. Eta hor, azpimarratu formakuntza errikoiak izanen duela ene ustez premiazko tokia. Gero, beste gauza bat da, gure ekosistemaren zaintzaileek, jendeari emaiten ote dizkioten galdera horien erantzunak, edo bere tresnen garapenean daukaten zilboja. Baina, izkira horretan sartuko, ez baitut batzuen eta berzen zilegitasuna zalantzan eman nahi, bakarrik nahi dut argiki aldarrikatu, abandonatu behar dugula euskararen salbatzearen paradigma eta bizi berritzearena adoptatu. Ene ustez, bizi berritzearen paradigma horrek gehiago pizten eta asetzen baititu kapital soziala edo jendearen behar berriak, hizkuntzaren gizarte erabilpenari begira, proiektu politikoari begira eta lege babes berriak bozkarazteari begira ere. Eta horrek balio duen etzat, EAR-entzat ere. Beraz, alako abaila sortzailearen beharretan gaudela, eta bidea zaintzeaz, iruditzen zait garrantzitsua, bai, iparalde-egoalde harremanak zaintzea, eta bizi berritze horrek behar bada ekarriko ditudula harreman sanoago batzu. Iparaldekoak ez gaitezen betiko errestak izan eskuaren matailan, betiko luzer horiek. Eta haintxe horre baitugulako gauza batzuk erakusteko. Hala ere, azken hiru minutuak erabili nahiko nituzke, bakarrik eskola aipatzeko. Bitxi bada ere eskola guti aipatu da gaur, aipatu da D ereduaren edatzearen garrantzia, hori bistan dena, egin dezagun apostu hori, Euskal Herri osoan,
Baina nik uste D-ereduko institutuetan ere baitugula galdera pertinenteagoak pausatzeko. Goizean berriz ere Paulak pausatu du galdera pertinente bat. Aujak elebidunak izanen dira, pertinentea da galdera hori, edo gure aujak euskal iztun oso eroso eta aktiboak izanen ute dira. Zen olako hizkuntza utziko diegu aujei, baina zen olako aujak utziko dizkiugu hizkuntzari. Galdera ekolinguistiko biski hori, biski hortan ardaztea ez ginuke kalte, eskola ardaztea ez ginuke kalte, eta biztan dena hor pausatzen da galdera bat, ja, mendebaldeko zibilizazioa huitzutuk isekituko dugun, gena eta eskolari utziz gure augen ezik eta elementu nagusiak, ala eskola bilakatzen dugun ekosistema implikatuago baten partaide. Gena idut, euskal eskolak badituela bete behar argi batzu, ahozko hizkuntza finkatzea, soziolinguistika irakatsi, ahalduntzeaz identitateaz hausnartu, euskal kulturaz jakitun, autoeraketan trebatzea, baina eskola kokatu bere ekosistemaren erdian, eta eskolaren inguruan luzapenak eskaini, luzapen afektiboa, familia, tikasiz, eta luzapen sozialak ere bai. Eta hor, ene ustez, biziki garrantzitsua da gauza bat, da aisialdia eta kultura desberdintzea. Aisialdiak eramanen gaitu haintzegu gure gauza arrunta eta normaltasunera, baina kulturak gehiago gure berezitasuna eta unibertsaltasuna landuko du. Eta hor, baitugu gauzak lantzeko, eta kultura arloan ere, ba, goizean gaztek aipatutakoak txalotu nahi ditut, biziki garrantzitsua izanen baita gazteak hitza har dezaten, guk ez diegu emanen, zoritxarrez mendebaldeko zibilizazio honek ez die erreski emaiten hitza, beraz Eusko Ikaskuntza horregatik ere zoriondu gaur, eta ene ustez baitugula gauza biziki interesgarriak egiteko bertsolaritzaren inguruan, libertimenduaren inguruan, silaba ari da hor txapelketa kolektibo bat bultzatzen, aujez Nafarroan bardoak ezagutu genituen, ikuspegi kolektibo hori biziki garrantzitsua da, baina kultura ikuspegitik ezin ditugu, eta hori Antion Lukuren iritzia da, ezin ditugu bertsolariak bakarrik utzi kulturaren bataila hortan. Eta beharko ditugu ere berriz ikusi gure antzerkilariak, gure zirtzilak, gure dantzariak zer duten ekartzeko, eta dena egituratzeko ordez, ea gure kontrabandako zirkuluak gordetzen baute dakigun. Hene ustez, euskalgintza sistema eragile librea izanen balin bada 2020an, izanen da zirkulu, kontrabandoko zirkulu horiek biziarazten jakin dugulako. Esker. Orain Gorka Espiauren txanda da. Gorka, aiatria joango da. Gorka Espiau, bueno, berrikuntza sozialean erreferente da mundu mailan, irakasle bizitaria Montrealgo Unibertsitatean eta Young Foundation eta Agirre Lehendakari Zentrerreko okidea da. Aurretik bakegintza eta elkarbizitzaren inguruan ere lan ugari egin ditu, elkarren lan egindakoa da eta Eusko Jaurlaritzako aholkularia ere izan da. Eta bi gai hauen inguruan, bai berrikuntza sozialean eta bai bakegintzan, hainbat artikulu, dokumental eta ugari ditu. Beraz, hitza emango diot Gorkari. Eskerrik asko gonbiteagatik eta ni saiatuko naz eztabaida pizkat komplementatzen kapitalen arteko loturak zelan gauzatzen hori ari diren. Ze normalean normalan guk esaten dugu Euskal Herrian onak normalen zona garela gauzak egiten, baina elementu intangibleak manejatzen gure zailtasunak ditugu, ezta?
Eta, bueno, nola jo zuren itzaldia aprobetsatun mundu digitalean sartu garela. Normalean guri uzten zaigu erabiltzen hardware eta softwareen arteko ezberdintasunak markatzen. Ezta, normalean kultura arloan edo bueno, Euskal Herriko bueno, eraldatze prozesutan barruan egon direne elementuak normalean dire hardware, ezta, elemento tangibleak. Baina softwarea, hau da, elementuen arteko loturak eta gauzak zelan funtzionatzen dauen, normalean oso informazio gitxi deko. Orduan, bueno, hori pizkate adierazteko, nire asmoa da, bueno, ez baduzu ezagutzen, Agirre Lehendakaria Zentra da ikerketa eta eskuartze talde txikia Euskal Herriko Unibertsitatean, Columbia Unibertsitatearekin, New Yorken dagoen unibertsitatearekin bueno, harremana dekona. Gure helburua izan da ulertzea Euskal Herriko transformazioa, eraldatze prozesua, bueno, azken berrogei tamar urte hauetan. Eta hasi ginen eraldatze prozesu hau sistema komplejo bat moduan ulertzen. Ze orain arte ikusten genuen oso ikerketa espezializatuak zeudela, bai arlo ekonomikoan, bai arlo sozialean, bai politikan, bai kultura munduan, baina oso ariketa gitzi zirela elementu guztien arteko loturak ulertzen. Hau da, hori horretarako software hitza erabiltzen dugu. Ze, gure ustez, prozesu hau ondo ezagutzeko ezin da bakarrik perspektiba bakar batetik begiratu. Eta horrezegatik, Euskara mundua izan dauen garrantzia eraldatze prozesuan gure ustez izugarria izan da, baina ez da asko ikasi zintzuk izan diren lotura hauek, ezta? Orduan, zer ikasi dugu? Ikasi dugu eraldatze prozesu honetan, Euskal Herriko eraldatze prozesua sozioekonomikoa eta politikoa eta kulturala, eta baitare eraldatze kulturala, eta bereziki Euskararen inguruan gertatu dena, oso elementu amankomunak dagozela. Eta normalean, bakarri zentratzen garela, grafika hauetan ez da oso ondo ikusten, baina normalean zentratzen gara hori elementu tangibletan, ezta? Eta zeintzu dire elementu tangibleak? Zemotako erabakiak hartu dire. Erabaki horiek zemotako aldaketak sortu dabez arlo instituzionalean, edo arlo ekonomikoan, edo arlo sozialean. Eta erabaki horiek, iniziatiba horiek, aldaketa horiek zemotako eragina izan dabe transformazio osoan. Hori ikusten baduzue grafika horietan, hori da berdez edo esfera horren kanpoka aldean dagozen elementuak. Eta normalean beti zentratzen gara elementu horietan. Baina barruan, erabaki estrategikoak ulertzeko, badago beste mundu bat dela elementu kulturala detzen duguna. Hau da, zemotako sinesmenak, zemotako jarrerak, zemotako balioak eta zemotako narratibak erabiltzen ari gara gure burua eta gure gizartea adierazteko. Eta normalean, erabaki estrategiko horiek erabat lotuta dagoz, han barruen dagozen elementu horiekin. Horrezetarako, Euskararen biziberritze prozesua ezin da ulertu, han barruan egon diren hainbat elementuak ez bat dugu kontutan hartzen. Horretarako, lan oso polit bat egin dugu, hemen dago Elhuyar Fundazioako lagunak, beraiek biretako lana, eta hemen dagoz hainbat erakunde prozesu horretan parte arte dutenak, orduan ez deko denbora prozesu hori adierazteko, baina interesetua baldin badago lan oso polit bat eginda, Euskararen bizi berritze prozesuaren atzean zeintzuk izan diren elementu intangible hauek, narratiba hauek, balio sistema hauek, hain bereziak eta importanteak izan diren erabakiak, erabaki estrategikoak ulertzeko. Zeintzuk izan diren erabaki estrategiko hauek, bere garaian, krisi egoera erraldoi batean, krisi ekonomiko, politiko, sozial egoera batean, gizarteak erabaki zauen Euskararen biziberritzea fundamentala zela etorkizunerako.
erabaki estrategiko hori oso ezoizkoa da. Bizi dugu prozesu hori normaltasunez, baina konparatuz hori Irlandan ez da gertatu, Galesen ez da gertatu, ez da gertatu hizkuntza gutxien dagozen hainbat eta hainbat lekusetan. Baina ez dugu galdetu zergatik. Zergatik erabaki genuen gizarte bezala, zergatik hartu genuen erabaki hori. Eta hori oso importantea da gure ustez, ez bakarrik ulertzeko eraldatze prozesua zelakoa izan den, baizik eta etorkizunari begira zenbatako pistak ematen dituen. Bakarrik, bueno, adibide moduan, bueno, gu egiten ari gara hori, ez bakarrik euskararen biziberritze prozesuan, baizik eta hainbat eta hainbat elementu kontutan hartzen, adibidez, arlo ekonomikoan, adibidez, Mondragon ekosistema aztertu egin dugu, metodologia berarekin, Euskal Unibertsitate Sistema bebai, Gipuzkoa, eta hainbat proiektua dekoguz momentu honetan. Interesantena da, atera dena, txosten horretan ateratzen dena, da balio sistema bat. Eta balio sistema horiekin dagoz, narratiba espezifiko batzuk. Baina ikusten baduzue balio sistema, zer agertzen da? Buru jabetasuna, kompromesua, elkarlana, demokrazia, erresilentzia. Eta berdintasun konzeptua barruan. Oso interesarria eta, bueno, orduak ezaten bazergatik dagozen elementu hori. Baina, interesantena da, niretzat, bueno, bi elementu dira oso interesanteak. Bat, eta hemen daude batzuk prozesu horretan parte hartu dutenak, balio sistema hau adosteko, uste dut, bi edo hiru bilera bakarrik izan zirela. Hau da, Euskararen munduaren barruan, hainbat, hogeita piku nik uste dut erakunde parte hartu zutela prozesu honetan, eta normaltasunez ikusi zuten, bazegola, balio sistema amankumun bat, narratiba amankumun bat, eta sinesmen zentzuak, amankumunak, erabaki estrategiko horiek errastu zituztenak. Normaltasun osoz. Baina zer ikusten dugu, kooperatiba, mundu kooperatiboaren eta Mondragonen kooperatiban sistema, balio sistema oso antzekoa da. Berdintasuna, buru jabetzen zena, sakrifizia, bueno, dagoz beti elementu batzuk ezberdinak direnak, baina elementu onkomun ugari dagozela. Gipuzkoaren, Gipuzko lurraldaren balio sistemaren kasuan, gauza bera. Orduan, zentzu dire gure interpretazio, irakurketak, horrein dino, prozesu irekia da, ezta? Alde batetik, orain arte egindako prozesua ulertzeko, hau da, eraldatze prozesu sozioekonomikoa, erabat lotuta egon dela, kasu honetan, Euskararen bizi berritze prozesuarekin. Eta, zer esan edo horrek, Euskara bizi berritzea ez dela ulertzen elementu isolatuta moduen, hau da, ekonomia berritu behar zela, politika berritu behar zela, gizartea baizik eta Euskararen mundua erabat konektatuta zegoela narratiba horiekin. Orduan, Euskal gizartean, Euskal gizartearen zat, herria eraldatzeko Euskara bizi berritu behar zela. Hori zen, normaltasunez, barruan metanarratiban zegoen elementu bat. Hau da, balioa zeukola, beharrezkoa zela eraldatze prozesu hori egiteko. Momentu honetan, kontua da, ez dakigula, ez dakigu ze motako narratibak dagoz momentu honetan operatzen, ez dakigu balio sistema momentu honetan operatzen ari den balio sistema zelakoa den, baina gure susmoak baditugu, ez da? Segurazki narratibak ezberdinak direla eta balio sistema bebai ezberdinak dela. Orduan, galdera da, zuek uste duzue momentu honetan Euskararen bizi berritze prozesua edo Euskararen presentzia ulertzen dela gizartean elementu fundamentala eraldatze prozesu berria jarraitzeko, edo momentu honetan deskonektatuta dago. Zer, deskonektatuta baldin badago, hau da, jendea, ez badu ikusten momentu honetan balio fundamentala bezala, Euskara dela arlo ekonomikoan, lehen aipatu zen bezala, arlo ekonomikoan, arlo politikoan, arlo horietan ikusten da Euskararen
papera fundamentala dela arlo ekonomikoa adibidez garatzeko, lehiakortasunaren eztabaidan aritzeko euskara fundamentala dela, ala ez. Eta gure ustez, eta hori, ganera, evidentzia zientifiko badago, lehiakortasun sistemak potenteagoa direla bertako hizkuntzak integratzen badabe. Hau da, badago, evidentzia zientifikoa esateko, Euskal Herria lehiakortasun handiago izango dauela, euskara en presentzia baldin badago konektatuta lehiakortasun sistemarekin. Baina kontua da, hori, barkatu, hori gertatzen ari da, ze momentu honetan deskonektatua baldin badago, naiz eta esfortzuak egin hardware edo infrastruktura aldean, euskararen munduan, baina ez badago konektatuta softwareen aldean besteekin, igual ez dugu lortuko urrengo eraldatze fasea. Eta hori zer nire potazioa, eskarrik asko. Eta goizeko azkenengo hitzaldian Maiiri emango diogu hitza. Maiiri Sarasua, Maiiri Sarasua Euskal Ikasketetako gradua eginda dauka, eta iznet hizkuntza plangintza gradu ondokoa egin zuen, eta orain momentuan Euskal Ikasketetarako ikerketa masterra egiten ari da. Beraz, asko ikasi du, baina berak bai azpimarratu nahi izan du bere ikasketa prozesua benetakoa, ez? Hainbat herri mugimendu eta talde eta egitasmotan izan duela ikasketa hori. Beraz, bere hitzaldiarekin euskararen mundu ikuskera. Gazteak ameslariak omen gara, kritikoak eta inkonformistak. Hala omen. Gazte begiradatik, Euskal Komunitatearen ametxen marraztelanean ekarpentxo bat egin ezan eskatu zidaten. Ta, sukaldari humilalez, aitortuko dut orain duda zerbait sartu zaidala ezote dio daan gatz edo piper soberasko bota, eta diseritzeko moduan egonen den. Enetik mintzatuko naiz, azken aldian buruan itzulika dabilzkidean gogoeten zertzeladatxo batzuk zuekin partekatu nahian. Lehenik eta behin, eta puntu hontan jarri nahiko nuke esatera noanaren azpimarra, euskara mundu ikuskera ezberdin baten eramaile bezala amesten dut. Mundu globalizatu kapitalista hontan, hizkuntza gutxituak biziberritzaren zentzua, horretan datza enetzat. Hizkuntza bat, gizaki izateko, bizitzeko eta pentsatzeko modu ezberdin bat den enean, ezin genezake galtzen utzi. Gure burua, boteredun hauen peko bizitza uniformizatzaiera kondenatzea bailitzake. Horregatik kezkatzen nau, mundu ikuskera hegemonikoaren baitan pentsatzen duen euskalgintzak. Kezkatzen nau, amesten dugun komunitatean, euskararen etorkizuna, bizi eredu kapitalistaren sustengu diren instituzioetan, enpresa liderretan, kontsumo iragarkietan, banketxeetan, telebistako izarretan eta bar ikusteak. Nola bizi nahi duen pentsatzen duen euskal komunitatea amesten dut. Sistema hontan nola biziraun pentsatzen duen komunitatea baino. Ez diozue mesedez azkarregi jarri etiketa politikoa edo dena delakoa esatera noanari. Ez dut ukatzen euskarak espazioak irabazi beharra jendarte honetan. Baina barneko motivazio sakonari buruzko galderarekin ator. Eta zalantzak dauzkat, sistema hegemonikoko jendarte estandar batean, euskararen motivazioa hamarkada askotan birsortuko ote den. Ez dakit albiste ona ala txarra den hau. Baina intuitzen dut, sakoneko balioekin lotua egonen dela euskararen geroa. Ez dela kontu tekniko bat izanen. Zentzu horretan, aitortuko dut, azken aldian nagusi ikusten ditudan planteamentu estrategiko eta teknikoek hotz uzten nautela eta hotz uzten dituztela nire inguruko gazte batzuk. Dimentsio sakonago horren inguruko gogoeta egin nahi nuke hemen. Bereziki uste baitut, dimentsio sakonago hori zaindu eta elikatu gabe, ez dela berrituko euskararen ametsa euskara garatzeak beharko duen energiarekin. Argi da, biztanleriaren zati handi batek ez duela horrelakorik eskatzen. Eta gehiengoa, errealitate estandar batean kokatzen dela. Eta euskarak sektore horiek guztiak behar dituela. Baina euskararen ametsari eta energiari eusten dion gune zentralak,
bere gasolina galduko du, balio sakonagoetatik deskonekatatzen bada, eta berritzen eta elikatzen ez baditu. Euskararen etorkizuna adar asko dituen estrategia multzo tekniko bat ere bada, bai. Baina bere erdigunean utopia bat da, zentzu positiboan. Eta utopia hori, edo beste balio eta amets batzuen lurraldean elikatzen da, edo itzaliz joanen da. Hau da behintzat, nigan, eta ene inguruan sumatzen dudanetik sorturiko intuizioa. Eta uste dut, Euskararen aleginaren iraganari begiratzeak intuizio hori indartzen digula. Euskarak berekin damakien mundu ikuskera berezia zein den nolakoa den pentsatzen jarrita, eni, natura eta arbasoekin loturiko hizkuntza bat heldu zait burura. Hizkuntza guztien berdintasun mezua darama euskarak. Bizi eta bizitzen utzi duen komunitate baten balioak munduko harremanak pentsatzeko beste eredu baten haziak izan daitezke. Euskara, komunitate txipi, baina sendo baten lotura ertxia, intimoa, sakona izan da. Instituzio eta boteren hizkuntza baino, etxeko eta lagunarteko hizkuntza, komunitatearen hizkuntza, zaintzarena, maitasunarena, umorea eta dibertitzearena. Kulturaren hizkuntza izan da euskara. Komunitate ezberdin bat euskaldunena, txipia eta zapaldua baloratzen duena. Erresistentzia, askatasunerako borroka eta jendarte hobe baten ametsa lotzen ditut euskararekin. Dena ematearen eta elkartasunaren kultura garatu duen euskal komunitatea. Hoiek dira, nik sakondu eta garatzea amesten dudan euskararen mundu ikuskeraren parte izan daitezken oinarri batzuk. Holakoak izan behar lirateke, ene ustez, euskalgintzaren oinarri, arrazoi, bide eta norabide. Oinarri horietatik egin beharko genuke euskal komunitatea sendotzeko lana. Lan hau noski, zazpi lurraldeetan eginen dugula amesten dut. Euskal komunitatearen barneko txipi eta bazterrekoak indartu eta hoiengandik indartzen den euskalgintza dut ametsgai. Iparraldea eta hegoaldearen arteko arrakala geratzeak lehentasun izan beharko luke gaurdanik. Gure eguneroko praktiketan hautatuko dugu hori. Bizia elkarrekin irudikatu bakarrik ez, elkarrekin biziz. Bestalde, euskara oinarri eta elkargune dela, kultura aniztasunak elikaturiko euskal komunitatea amesten dut. Etorkinak adibidez, euskal komunitatearen integratzaile baino egile imaginatzen ditut. Balio horietatik eraikiko genuke munduko identitate gutxitu desberdinekiko lotura sendoa. Sistema hegemonikoaz kanpoko bizi ikuskera duten komunitateen elkarrelikatzea, elkartasuna eta elkarlana amesten ditut. Ez dut hemen astirik euskararen mundu ikuskera ezberdin honek euskalgintzako arlo desberdinetan markatzen dizkigun norabideak garatzeko. Baina adibide bat jarriko dizuet. Euskal kultur sorkuntza oparo eta ugari bat amesten dut nik ere. Hene ametsetan baina ez da euskal kultur sorkuntza finantzatu edo kontsumitu dadin eskatzen. Bere biziraupena ez dago diruaren menpe. Amesten dudan euskal komunitateak balio ekonomikoa ez, zinezko balio soziala ematen dio kultur sorkuntzari. Benetan nahi duelako eskaintzen dio indar eta denbora. Bide hontan, Durangoko azokari begira baino, Xiberua, Lapurdi eta Baxenabarreko herrietako plazei begiratzeko unea dela uste dut. Han, gero eta bizi eta herrikoiago sumatzen dut euskal kultur sorkuntza. Begiratu besterik ez dago, zenbat libertimendu, pastoral eta kabalkada egin diren azken urteetan, eta zenbat herritan. Herrizterriko antzerki, kantu eta dantza sorkuntzek gorpuzten dute euskal identitatea. Jendeak sortu eta bizi du kultura, ez du saldu edo kontsumitzen. Hoien buruari begirako sortzaile individualak baino, sortzaile kolektiboak dauzkagu. Komunitatearen sortzaile. Sorkuntzak zentzu kolektiboa du gurean, jendarte arazo eta komunitatearen etorkizuneko ametsez mintzo zaizkigun antzerki kritiko eta inarrostaileak dauzkagu herriko plazetan. Dantza urrats berri eta arbasoen kantuak bertso zirikatzaileen artetik gure nortasuna bersortzen. Kultura
aisialdia izanen ez den komunitate bat amesten dut, kultura bizimodua izanen dena. Bide hortatik, eta honekin amaituko dut, Euskara komunitate baten bizi autu sendoa izanen dela amesten dut. Euskalgintza instituzionaletatik, euskarazko gaitasunean eta hitz egiteko aukeretan eman daitezke urratsak. Baina lehen esan gizan, uste dut, bide horretatik ezin direla euskarerikiko atxikemendu sakona eta konpromezu sendoa ukanen duten hiztunak bermatu. Euskarak izan nahi dugunetik hurbilago egiten gaituelako, euskararako autu irmoa beste bizi eredu baten eraikuntzaren baitan egin duen euskal komunitatea dut ametsgai. Orduak eta orduak beharko nituzke hau ganoraz garatzeko, baina gatz eta piperra tamainan ukanen duen bazkarirako ordua dugu, eta besterik gabe, sistemaren eskemetatik at amesteko esan nahi nizuen, ametsegu estela ez baitute zentzurik. Eskerrik asko, Lauroi. Bueno, agurpen edo bazkaltzera joan aurretik, Josuk gako oso argiak eman dizkigu estrategien inguruan, bai, bos gako oso argi bitartekotza behar dugu, burujabetza teknologikoa, edukien garapena, sustapena eta gidaritza. Eta guzti horrek ez digu irudikatu 2040 zer izango da, baina beharrik ere ez, horretan jarduten badugu, seguru leku esanguratsuan egongo garela. Eta hori lortzeko, entitate gidari bat behar dugu. Entitate gidari bat, ondoan hizkuntza teknologia garatzen erreferentziazko zentro bat izango duena, eta eragile guztiok inguruan izango gaituena. Xanek, autoritateaz eta zoritxarrez kontrabandoaz hitz egiteko denbora eskaz izan du, baina, bueno, autoritatea galdetu digu, ez? Ekosistema moduan lortuko dugu autoritateat. Izango gara gai etorkizunean autoritate hori lortzeko. Eta hortan gakoa, bai gure herrietan, jendea, azkenan iztuna da zentruan dagoena, kultura soziolinguistikoa beharko dugu. Eta hori emateko bidea aurkitu beharko dugu. Bide hori zaindu egin beharko dugu. Eta, bueno, eskolaren inguruan ere jardun du. Eta, bueno, esaldi bat aipatu duena ekologiaren ikuspegitik, ez? Ze aur utziko diogu euskarari edo zer aur utziko dizkiogu euskarari. Ematen duela zer pentsa. Eta eskola ekosistema bat moduan ulertzea nahiko genukela, ez da? Eta adar ugarirekin eta komunitate osoa implikatua eskola horren inguruan. Baina esandakoak, autoritatea beharko dugu, baina kontrabandoa ere bai, eta nik uste gero maidik osatu duela kontrabando hori modu bikainan, ez dakit elkarrekin prestatu duten, baina gero Gorka etorri da, eta Gorkak osatzen, uste dut osatu duela, batetik eraldaketa prozesuen izaera kulturala, ez? Gure euskalgintzak egin duen eraldaketa prozesu honek badu atzea, baditu siniesmen batzuk, baditu jarrera batzuk, balio batzuk, narratiba batzuk badauzkagu, eta ez da kasualidadea hartu ditugun erabaki estrategikoak. Horratzean dagoen balio sistema horri esker hartu ditugu. Eta usten dut gako importante bat dela, eta gero Maik ere azpimarratu duena, ez? Euskararen bizi berritzea gai gara herri eraldaketarekin lotzeko, gai izango gara horrek biak konektatzeko. Euskalgintza deskonektatu batek ez du lortuko etorkizunean benetan euskararen bizi berritze bat. Eta amaitzeko uste Maik gatza eta piperra utzi digula, orain ardo pixkatekin berotzeko. Eta bueno, azkenean berak, ez, mundu ikuskera baten eramale ikusten du euskera, eta barne motivazio sakoneko balioekin oso lotuta, eta teknikoki beharrezkoa izan arren kontu teknikoekin bakarrik badakigu ez garela inora iritsiko. Elkar bizitzen, ez elkarri buruz hitz egiten, baizik elkarrekin bizitzen ikasi behar dugu, eta horretarako elkarlana beharrezkoa da. Eta, bueno, gakoa ere herri-herriko kulturgintza horretan, ez? Txikian, egunerokoan, sorkuntza kolektiboan, eta kultura hori, hasieran goizean aipatu denekin lotuta, ez? Bizi modu batekin lotuta, ez aisialdiarekin, hori ere Xanek ere aipatu du.
Eta euskarak, ba hori, kultura edo gure izate horretan izan nahi dugunetik hurbilago egiten gaituela, eta hori uste denok konpartitzen dugun kontu badala, beraz, Maigiren esaldi horrekin utziko nuke gaur goizeko saioa. Eskerrik asko denoi. Mila esker, Olatz, Josu, San, Gorka eta Mai, eta eskerrik asko ere goizean zehar islari izan zareten guztioi, egia esan benetako plazerra izan da zuen gogoetak entzun izana. Jarraian bazkaltzera joango gara, ekarpen guztiak egina daude, kapital guztien ekarpenak egina daude, eta zuenak ere jaso nahiko genituzke, horiek egitera animatzen zaituztegu, orain jarraian bazkal orduan lagun artean konpartituko dituzuen hoe guztiak, idazteko tarte ateratzen baduzue, ba oso ongi etorriak izango dira. Izan ere goiz oparoa izan dugu eta ez dira gutxi izango orain komentatzeko izango ditugunak. Eta esandakoa, hiruterdietan bueltatuko gara. Orain bazkaltzeko ordua dugu, luntza zerbitzatuka da kafe hartu den gela berean, izango da zerbait arina, sabela berotzeko modukoa baina buru argi mantentzekoa ere bai. Honegin eta esandakoa, hiruterdietan bueltan izango gara. Gero arte.